Zer da gaztetxe bat? Ze funtzio betetzen zituen eta betetzen ditu gaur egun? Ba al zegoen loturarik lehengo Euskal Herriko gaztetzen eta gaur egungoen artean? Galdera horiek izango dira dokumental honen abiapuntua. Otxandioko gaztetxeak 25 urte bete dituen honetan, haren normen artean sortu diren historiak, ahotsak eta bizipenak berreskuratu ditugu. Belaunaldi ezberdinen oroitzapen eta esperientzien bidez, gaztetxeek herrietan izan duten eragina eta denporarekin izan duten bilakaera aztertu dugu. Ziur gaude, ez daukagu zalantzarik, gu gaurko gaztiok enborsendo baten abarra garela, gure asmuek, ametsak, utopiak ez diez esedezetik sortu, baina oin gure sasoie da. Etorkizune eraikitzen gabiz, eta erantzunkizune gure gain hartzeko prest gauz. Hori zen gazte asanbladan lehen asmue, gaur mantentzen dogune. Antolakuntzaz eta gaztion konpromesuaz, bide barri bat zabaltzie eta bide horretan urratsak emozie ametsak egi bihurtu. 2000 urtean, Euskal Herrian tentsio politiko eta mobilizazio sozial handiko garaiak ziren. Gazte mugimenduek indar handia zuten, eta Euskal Herriko hainbat tokitan gaztetxeak sortu eta defendatzen ziren. Kultura alternatiboa eta antolakuntza politiko zein soziala sustatzeko helburuarekin. Gaztetxeak ez ziren aisialdirako espazio hutsak. Kontzertuak, hitzaldiak, asanbladak eta ekimen sozialak antolatzen ziren bertan. Gazte askorentzat, instituzioetatik kanpo elkartzeko, sortzeko eta errealitatea eraldatzeko tresnak bihurtu ziren. Garai hartan, Euskal Herriko gaztetxe mugimendua bizirik eta indartsu zegoen. Herriz herri, sareak ehunduz eta belaunaldi oso baten parte hartze sozial eta kulturalean eragina izanez. Bueno, hasi ginen bastante, baina gero gelitu ginen laukatu, oinatzi hau bastante gente, kostoiaku genkigun zelan urbildu jentzie gaztetzia, arduratute urte bat bastante tirauz. Eta hor bat dutzen genduzen hainbat problema, eta bat zan, herrien gainak ordu arte, gazte moduen, gazte politiko moduen, ezala osagutxe gizela herrien, ez? Horren, zan bide hori zabalti eta hori duen arazo mordo bat. Jendeak ez ulertetik, edo gaztien konfiantza gutxi egitetik, udaletxiek lokala poteko problema bat, eta hori inbar izan gendun lan desente eta demostrau, serio genbiltzala, hori ez heltzeko puntu horretara, ez? Ilusioa, ez hasi ginen. Por bat utopiko moduan. Goratzen eta por bat zaizun rumbo edo ideak ez okazinagarri gaztetxe sortzen ideaz. Hori zen helburu nagusi zen. Eta hortara bideratu gendu zen txerdana eta hartzen nien zana utopia. Lokusino batera eta zan guna igenduna aurrera tarartzeko horretara estabilatuko gauza mordo bat garri gendura tresna bat eta tresna hori zan lokal bat, ez? Orduen guztiok lokusino horretara dute lokal izan duen gure sortzu guztizek lokal hori lortzera, ez? Hemen ginen naz, eta gazte asanbladako sorreratik nago egon nintzen bertan nago. Egon nigoz naz, eta batera hasi ginen gazte asanbladan eta gero gaztetxen. Jende gaztien mugi duken zen, asko. Baina igual gehiago gai orokorran ikusten, igual situazio politikoei lotute edo ben gatazka politikoen inguruen asko mugitzen zen, ez? Baina Otxandioan ez zegoen espezifikoki gaztiek konsientzia bat gazte moduen propioki daukuzen arazo eta arrakuen inguruen, ez? Eta apur bat lehen hauti begozien
gauza ezberdinek, oso desorganizauek, antolatzen du da berri jaize, dutzen apur bat reivindikazioa eta jaizeen formatuen, edo gozien ez ezaiak ere batzu gazte asamblea bat itxeko, edo, ikezen gauzak okupazioen inguruen be, esan okupazioen barkatu, insumizioen inguruen be bai egozan movimento potentie, baina ezien espezifikoki bai sektoriali edo gaztei erantzuteko dinamikak, ez? Pleno gazte asamblea sortu zen. Orduen horra hau ginen 2 urte esan duzuzuk ez, bakon bat. 2 urte, hainbat ekimen egiten, eta, azkenien zuzoi esor batxarretan eta beste garatzen igual ideiak eta holan, ikusten zan bierzala leku bat gaztientzako, ez? Horrek izan ziren, izialdi eta beste etxe bizitza, ez? Eta hortik hasi ginen gauzak organizetan. Gure lehengo ekimena izan zen fondan. Kontzertu bat organizatu duen fondan. Imagina zuen. Eta anima beltza etorri zen. Anima beltza etorri zen, Eta hor pensien gauza urteten. Gero, apurka-apurka ginen gauza ezberdinek egiten, hasi ginen gazte asamblea moduen ondino. Hasi ginen da berri jaize organizetan de bai. Eta, urtien zeirako ginen gauza ezberdinek, eta hasi ginen hor sortzen zen eztabaida inguruan, duzan momentu bat, esan gentuela, honek ez dago rekorrido gizia bat, ez dago espazio bat, gure dugu zen gauzak urte guztien organizatuko. Eta horre sortu genduen eztabaida, ze bide hartuko dugu, ez? Edo okupazioena, edo udaletxiaz, elkarrizketa bat zabaltzen, ez? Jo ninela etxe, erakusten hori txostena, ingendun inkesta bat, jentiez lan ikuste ban gaztetxe bat eukitxe, udaletxiek emon, edo guk okupa, horren inguruko eztabaida. Herrizien apur bat, berbaitie horren, jentiek ezaban ikuste mirdanik, ez dakizu zetako, ez dakizu, eta hori hasiera Nikola gogoratzen dut. Eta hori gonsan, aukeratziena zer inberengo, edo espazio publiko bat irabazterakoen gure gestinoaz, edo okupazioa, ez? Momentu horretan, bekiko entzun diskrepantzia gure artean bai, eta bakutzak ikusten modu batean, baina, azken nire baki genduen eskaera bat egitea, basala bai, lanketa bat, egune baten okupazio bat egin barra genduen, herrien aurrien bai, zatira eguzkaiatu ez da posible, ez? Gogoratzen azori aurkeztu genduen, udaletxin egoten ziren 3 partidu egoten ziren orduan, eta irurekaz egin duen berba, haber aukera hauen herriko lokalen bate izteko guri, eta horra gonzan pleno batera eruen zan eztabaidatzeko, gonzan teorian aldeko 5 boto kingo gendu zen, hor bat eguen dudan, justo desenpate horretako hori. Akortan hasi zinzalat pleno bat oso intensu, bai lortu zan, hor lortu zan iztie. Dina zakortan zan, hau edo iztie zio zer izin zan, hori. Ez dakik esan gendu leia direktamente hau, ez? Lortu gendun plenoen, gero zuen emoten gintzia. Hori da, bai. Eta gero, larra. Eta duen ingen egun baten etorri, sartu, hemen guztia atara. Guztiekata, eta hori izan zen, hori... Eta bat, negu esan eta duzen katxarra guztizek. Eta hori ninen duen honegaz, legalki guri esan, zer dute eguen, baina inen duen sartu eta ez da. Elduzan momentu bat, udaletxiek gure euskune bakendu ero lokala. Horren ostien, ez dakitzen bat erungo gendu zen, hile batzuk urte bat ezkezen zakarretan. Eta beste pleno batera edo haurien debate hau, eta hor bebai, hori, lehen ziren 5 alde lau kontra, hori izan ziren 5 kontra lau alde, ez? Orduan, horre erabaki bandu daletxiek gure zezinoek entzie, baina hori intzana da, aldatu zan giltzi eta jazta bat. Eta gero, ostien, gero berando... egin 2 urte horren, situazio baten, baina, inorez azaiatu esan... Esan konflikto bat ez ez. Zeraitik, herriek ulertu ban situazio guztiak. Eta gero apartea, egon zan barneratute herri zen bai, ez? Gaztetxeak lortu, nizetie
beste eragile bat gehiago. Oinain normala igual ikusten dana esati ez, gaztetxien ez dakiz zer edo gaztetxeko ekingo daure hau, orduen esan egoten ez, orduen. Ja urte bi horretan edo izen zinetan, ja gonzan herrizen parte bat gehiago zan. Eta gero horren monzan lehen aipatu dutena ez, ezkenien ez dut zaten gaztetxik ekarri bala hori, baina bueno, diferentien arteko batuketa batetik sortu zen batia be bai, eta gozan erkatetza aldaketa bat. Ez da gizun bat, 20 urte hostien bat PNV galduan, sartu zen herri plataforma, eta orduen egin zan nahi zen legalizau gaztetxe situazio. Urtetan aurrera pauso handiziek emon doguz, baina bidien aurria jarraitu behar dugu. Otxandilo daukogu irebasteko, Euskal Herrizi daukogu irebasteko. Zer erakutxostan ni gaztazan nola da, Igual, pertsona muduen, igual formeti, ez? Baina piti zer dauen eta zer ez dauen, ez? Hau mundu hau zelan dan, Euskal Herriz zelan dan, Txandillo zelan dan, jendie zelako egaren, zer dauen, da batez be, erakutxo ez dela, igual importantiena defendiuten jakiti, ez? Pertsona izetien ni zetrazkin baten. Pertsona dira eta bien jamiseta bat, zala, gure ametsa, gure ametsa lapurtzen txiko, ez? Eta, bueno, Otxandillon demostratu dana da, bere garaian, amesten gendun gauza bat, zala gaztetxe bat, eta gaur egun errealitate badala, ez? Eta nik uste hori dala importantea demostratzea gu, gazteagoa dienak, euren baliabidez eta euren tresnekin kapasa diela errakatzen dien helburuak betetzeko. Eta nik uste dut hemendik ikasi badango zaik importanteena hori da. Gu sartzie gaztetxien kostauzan apur bat, Ze gure urtebete bi hiru sarrauek ezien egon gaztetxien. Orduen hor zeuen generazio aldaketa handize. Eta horrek erne ban apur bat zailtzie, guk ez geneuken harreman handirik aurrekuekin. Eta badakigu gero ostien esan dozkuelako eurek ibiliziela hor zelan... Gu erakarri guran edo ibiliziela, ez? Gu beste kontu batzotan, gu parrandan... Bai, apuratu nion kolektibuen eta esken duen pentsetan, ez? Gehiago pentsetan genduen gurien... Antolakuntza esan gure helburu bat momentu horretan. Ez. Nik uste irati eta kuadriako beste batzuk lehena hasi zila, ni apura berando hasi nintzen, sentsazio hori dauket, ez dakit esaten, bai... Ni gerturatu nintzenerako zuek ja egoten zinen eta kortanaz barikuro egiten genduzela asanbladak. Obratara eta gero obrak egiten ziren eta horretara joeten ginen, ezta? Asanbladetan noiz hemen da gero horren bitartez obretan enteretan ginen no zeuen zozer da hortxe. Asanbladan batzen ginen, hogei bai, ez dakit esaten gehiago igual eskinen. Guazi ginen estenatokiz egiten, reienetan estenatokiko hueko horrek eta orduen zan gura ziera. Hor joten ginen lotzatute eta... Kortanaz gure parte hartzie bezala oso, ez? Gu juten ginen hasik eran entzule. Nik bat esan lotzak entzen da jentiaz, ez dakit, irekiz jabe izeten edo lan eta ez dakit. Laukazen iritzizek lotzapur bat esaten, bai antzure duten horre gauzak esaten, nintzen duten esan. Batia llegau zanien udaletxea eta eskeni oskuenien diru laguntza bat, eta ez da gizer, gazte asanblada konstituidu izan elkarte bat moduen.
hor gure eztabaida eduki gendun, ez? Ia apur bat bide horretatik jo behar gendun, apur bat diru laguntza bat lortu eta baldintza minimo batzuk edo auki daitezan gaztetxiek, edo jarraitu... Gure duguneiken, gure dugunen modu. Hor eztabaida asko auki gendu zen, udaletxeaz tratu hori edo ez, elkarte bat sortu, ez sortu... Eurek esate oskuen formalizau daigun hau dana, ingo dugu zitzarmenak 10 urterako, lan egongo sariela, hor aurretik eurek bai bizizene bezan ez dutzu goitxiko gaztetxien egoten ez dakizeta. Eurek bota gure izene bezan gaztetxetik, eta guia sartu gingenien, aritz sartu zan udaletxien, eta jazta, guia ez geneuken inungo bilurrik, zer pasauko jakani gaztetxia, izeia, kubri dute geuzen alde horretatik, orduen, ja etzauen emoten hain beste importantziza formalidadiei eta nahiz eta azkenien hartu gendu zen arkotxeko estatutuek, ze orduen arepe formaliza hartu gendu zen azke arko estatutuek, kanbizau gendu izena eta gure tesorero eta gure izenak ipini gendu zen. Eta Eusko Jaurlaritzara joan bizinen registretan, eta eron bizinen duen kuaderno bat, numeraut, ez da zer superformala. Gu joan ginen kuaderno bategaz, eskolako kuaderno bategaz, eta begitu oskuen, hau numeraut egon, bale, Parau ginenan, aldamenien, da numerau gendu zen bat, bi. Aukileik ez asko jota hogei horri bat, lasai, jenduko token. Begitu oskuen tipieko. Bertanik, bierdo zu kuaderno, numeraute numerauko. Ez da izen bat horri, bestik endukus, jazta, ez da pasetan ezer, kuaderno hor dauku, kuaderno. Eta hor dauz, kuaderno horrek nik etxin daukuaz, eta estatutuek, eta planuek, obrien gendu nien arkitektu, udaletxen zeuden arkitektu egaz, adostu gendun, zerako distribuzioe, zelan, udaletxe arkitektu egaz egin gendu zen hainbat bilera. Karo, eurek bebai, begitu bien aspekto tekniku edo, gurpildun aurkize aiegetako gora, astensora ipinin bida, ez dakizu, astensora ez goi ez ipintzen, zan ipiniko dugu astensore gaztetxe baten, ipiniko ate bat hor goizen, eta goitik rampa bat, eta jazta, horregaiti dago rati, berez ate bat zeuen, baina helburu esan, irisgarritasun araue bermatzie. Komune egon bida, komune ipiniko goizen. Izen zan apur bat oreka, legalidadien eta gure gendunen arteko... Guai hau ginen honion gaztetxe okupaute eguen eta gogoratzen dute zela udaletxeko hainbat trasto, farola sarrak, ez da gizerra arden guk. Erabaki gendun, bota bierrien, zintzoki udaletxea juti eta esatie, edo kentzen dozu zuen gauzak, edo bota ingo dugu. Dignidade guztitaz, okupa egonda, zuen udaletxea. Orduen, udaletxean erantzun ezin zen, okupazio egoera baten zauze. Orduen, ezin zare, etorri, erolako ezer eskatzera. Gaztetxe aurrien dauzen jungura hundi horrek, errementari zen zera horrek danak, zeuzen lehengo plantan horre erdizen, zer fatxada guzti hori erdiku ezeuen biztan, eta horrek estorbu ikeban gure obratarako. Eta orduen udaletxean joan, da betu edo aukentzen dozue, edo guk desagertu erengu. 2006 eta 2011 artean, Euskal Herriko eta inguruetako gizarteak aldaketa ekonomiko eta sozial sakon bat bizi zuten. 2008tik aurrera, krisi ekonomikoak eragin zuzena izan zuen eguneroko bizitza. Langabezia handitu zen, eta egoera ekonomikoak gero eta zailago bihurtu ziren. Bereziki, etxebizitzaren arazoa areagotu zen. Prezioen igoerak eta hipotekek gazte askoren emantzipazioa oztopatu zuten, eta etxebizitza duin bat eskuratzea geroz eta zailagoa bihurtu zen. Horrek eragin zuzena izan zuen belaunaldi oso baten bizi baldintzetan. Aldi berean, HTaren eraikuntzak eztabaida eta mobilizazio handiak sortu zituen Euskal Herrian. Azpiegituraren eredua, ingurumenaren eta lurraldearen inguruko gatazka sozial eta politiko handiak sortu zituen. Testu inguru sozial horretan, gazte askoren errealitatea baldintzatuta zegoen. Normalien gendun, ikasturtu bat hartzen gendun gai bat edo lantzeko, ez? Eta gai horren inguruen edo antolatzen gendu zen, olako antzerki edo ez da zelan deitu, ez? Eta gure aurretik inoen apurate trenan inguruen, ez? HTien inguruen, abiadura handiko trenan inguruen, gero... Abiadura handiko trenan inguruen gure osteku edabe bai, Ez, gure, ostien bai, inoso. Bai. Bueno, aurretik behin eren... Gure gu egon ginen sasoien HTien eraikuntza zeuen, o pilpilien, eta horren inguruen
guk, baina gero Euskal Herriko gaztetxiekaz eta Durangaldeko gaztetxiekaz eta horrekintza pilo bat horren bueltan be bai. Horren bueltan iken ziren. Orduen hori bai izen zan gai bat landu gendule bastante. Koordinatzen ginen Durangaldekoekin, iken gendu zen ekintzak, hor zebizen eraikitzen Urbinan eta egon ginen, eta... Gero momentu bat aile gauzan be bai, apur bat ikusi gendule Bierrixena edo gazta asanbladai edo hiper bat edo marketako, apur bat eduki politiko gehiago edo monguran, eta hartu genduen urte bete herriko gaztiekanak gerturatu eta lau gain bueltan edo hausnartzeko, eta urte guztien ibili ginen lau gain bueltan edo hausnartzen, eta izen ziren euskera, drogen kontsumue, etxe bizitza eta lan baldintzak. Eta horren bueltan ibili ginen lantaldiek osatu gendu zen, egun bat izen zan horan basikeri emoteko edo, eta gazteanak batu ginen, eta lau taldetan edo banatu ginen, eta horren bueltan ibili ginen bastabaidan edo, eta gero urte guztien ibili ginen... Lantalde txikizek batzen ginen, eta gero hori dana sozializa egiten genuen, bakoitzak antolatze bazan dinamikak egun baten hori lantzeko bestiekin. Eta gero behin apur bat hausnarketa horrekin edo, erabaki genduen gai bat hartzi eta asmo esan urte bakotxen landutako gai bat edo hausnartutako gai baten inguruen ikasturte guztiko plangintza bat iki, ez? Hildu ginen gai bakar bat heltzea. Euskera landu genduen superondo, karnabaletan superantzerki politxen genduen, horren genduen kriston lanketa genduen euskerien konture. Da gero bestietaz ingerrari geldatu bezien. Eta ezin nahi egau. Gero bai, sentsazio eduket zelan bai gaztientzako bai aizialdire begire eta bai antolakuntza politikorako edo antolakunde nagusi edo printzipala hotxan dizon gazta asanblada zan, ez? Gaur egun igual gaztiek bilatzen daurez militetako apura politiko, arlo politikoen edo inotez, militetako beste antolakunde batzuk, ez? Orduen gaztetxe esan, gaztetxe eta gazte asanblada, eta inkluso kanpotik etorten jaku zenien guk gazte asanblada babesten gendun, eta ez guk ingerra gazte asanblada egingo dugu, eta politikoki zozer landu behar badugu, guk, inok ez tozko esango guri zerrin behar dugu, guk badakigu zer behar dauen otxandizeko gazterizak, eta guk heltzen gintzen, zentzu horretan be bai, arlo politiko horri, bai. Eta gero antolatzen ginen Durangaldeko gaztetxien koordinadora edo egoten zan, koordinadora deitzen jakan horrei, eta noizien ben, batzetan hilero, beste batzutan 6 hilero, batzen ginen eta antolatzen gendu zen gaztetxeko jaizek, urte baten hemen nintzen be bai. Orain 8 urte, atxean daukagun atetik Otxandioko gazteok etxe honetara sartu eta okupazioaren bitartez herriko gaztetxe birakatu genuen. Hemen bezala, Elorrion, Atxondon, Abadiñon, Durangon, Mañarin, Iurretan, Zornotxan, Berrizen eta Zaldibarren ere okupaziorako autua egin genuen. Herriko etxe zaharrak okupatuz, berriztatuz eta urteetan zehar autogestioaz aurrera eginez. Manifestazioak, antzerkiak, kontzertuak, baskariak, herriko jaien eta kulturen bultxada. Guzti hau eta gehiago gure herrietako errealitate gordina aldatu asmota. Gero Euskal Herriko gaztetxien elkartu ginen eta ingendun martxa bat, gaztetxe martxa burlatatik Iurretaraino. Eta hor begon ginen burlatan, Euskal Herriko gaztetxe pilo bat elkartu ginen. Eta martxa ingendun, gero guk hartu gendun, Durangaldien hor zati baten pare bat egunetan ingendun ibilbidie, eta eramaik usain Iurretan jaizaz, eta... Gazte prentsa edo gazte pentsa. R danazan maiuskulas, bai prentsa horren herrie minuskulas zijoen, orduen hori izan gazte prentsa, gazte pentsa. Eta, beste garai batzuk ziren, gaur egon ja sare sozialak dauz, gure garaizen ez egon... Olako gor baten diseinetan zan, revista bazan. Bai, asmau gendun gazte berritxu. Irrati zaioe? Iken gendun azokia izaten da nien gabonak bueltan, paretan ginen mai bategaz, eta batzuk ziren bertan aurkezleu esenak, da beste batzuk ginen reporteruek, eta girotzen genduen apurat azokie, bai apurat gure mesue zabaltzen saiatzen ginen. Iragarkizek iten gendu zen oso barregarri zezienak.
Bai. Hotzara baten... Sosketatzen zan, komertzizoi eskatut komertzio bakotzak sos ere mote ban, eta horrega sosketa egin gendu, diru bat aten gendu. Guk publizidadi egin Guk publizidadien truke. Orduntxe diru atateko be gaztainero bat sortu gendun. Pitik lanien ine ban. Bai, gaztetxe formako gaztainero bat. Maskota bat bageneuken. Bai. Etxetxo bat, gure loguen etxetxuen, bageneuken horren esera, eta gaztetxe martxa, eta Durangaldeko jaizetara eta joten ginen gure masketatxoa. 5. urte hurrena eta 10. urte hurrena asaltzeko be eskola joen ginen, eta orduenak horatzen dut txipi jantzi zala... Bai, eske txipik asko erute ban, bera zan portadore ofiziala etxetxe horrena. ...2011 eta 2016 artean, krisi ekonomikoaren ondorioak bere horretan jarraitzen zuten. Eta murrizketa politikek eragin zuzena izan zuten gizarte osoan. Bueno, ni Leire Urrejola naz. Gaztetzia hurbildu nintzen 5. urte horrenan arire. 5. urte horrena prestatzeko egun horretan. Bueno, aurreko aste horretan, hasi ginen apurtxoa gaztetzera hurbiltzen. Eta gazte asamblea nik usteot ni horren ostien eroandik hile batzuta zein nintzela hurbiltzen, da ja maiztasun bategaz jute. Bueno, ni alaiz naz, da ni gerturatu nintzen gazte asamblea da, lehenengo gerturatu nintzen gaztetzia, gutxi gora bera 15 urte neukezen enero, gure gendureko joen kilometro batera, eta hori antolatzekotan ero, esan gauzen hurbildu zaiteze, antolatu izue, eta zizaiteze gaztetzien gauzakik. Gu ginen gaztetzien, ja lehen hautik, egozela kepa eta, haurek apur bat jaiben biher gehiago gaztetzi herrira eruteko ero, Orduen gu ja gaztetzen egon ginen, gaztetxek bai euken eta gazte asamblak herri zen ikustot bere txokue eta bazan herri zen referente bat ero, Eta eguen nahiko onartute eta jente guztize, bai zan, ez dakitzelan esan, elkargune bat eta gero gune referente bat errez zurbiltzekue eta gero geneuko esan egun konkretu batzuk, gazte asambladatik... Gure kargu ero izten zela, karnabala, jaize, urte hurrenak, olako, eta beste egun batzuk, Berri, jaize... Eta nik uste eta egiten gendun presiño gehiago zan mantetzena moduen, gazte asamblada eta gaztetxe zela erreferentia herri zen, eta zelan ez galdu hori edo, gu gazte asamblea gozen bitartien. Orduen genuken apurban nire zentzazio esan apur bat, presiño hori edo jarraitze hauren hildu ero mantentzen. Baina nik uste dago asko komentetan gendula bai. Derrigorrezin bi segun konkretu batzuk, beti inizen dielako, Eta, hurbiltzen die inauterizek, ez tekogu kanpaina bat, ez tekogu ezer lanildo momentu horretan, por lo que sea, eta ez inoiz karnabalak beti inizen dielako, eta hor bai sentitzen gendune presiño apur bat. Urtietan gu ginen oso ditzi, eta gu gazte asamblea ibiltzen ginenak fijoak izaten ginen gitzi. Eta horren askok, kanpuen ikez ital, eta ez genke... Zenbat ginen asamblea? Astero batzen ginen, igual ez, 8 batero, 8 batzen, ditzi. Bai, eta gero gainera gure aurreko generaziokoekaz konektau gendun ondo, eta lagunek gaur egun eta asko biltzen ga, baina gure osteko generazioko ez dakit, ez gendun konektau. Baina nik uste dut generazio bakoitzak haukin jauela... Bere etapa. Bai, hasierakoek eraikine lortu bida, da borroka zan gaztetzie lortzie da gaztetzie apurtxo bat txukun jartzie. Ostetik etorri zienak, ezen zaila, eraikine bera atondu behar dugu, teiatuen fatxadi eta gu hor hasi ginela, gu fatxadagaz teiatuaz fatxadiaz. Bai, egon ginen obra ondizien zanien, hasi ginela. Eta gero ja horren ostien zan, gaztetzie zabalduko zatiek eta herrizetorri daikela gaztetzera, Da gu hor fase horretan zen Santa Berna. Eta da mantentzia. Bai.
15 urtietan erronka. Ez, hor sasoien ez du nin Nafarroako konkista eta... Bai, guk erabiltzen gendun apur bat, lantzen genduzen egunez, saiatzen ginen apur bat aukite kutsu... Ez, hausun hartzeko kutsu bat, ero gure gendun erronka apur bat lantzeko, ez? Eta orduan, karnabalak batez berabiltzen genduzen apur bat gai horrek lantzeko, ez? Badibidez ingen Nafarroko konkistan urte horrena izen zan da horren inguruen lantzen, sorrotu ginen karnabaletan Nafarroko konkistataz, esala igualaitzen, beste baten izen zan bai feminismo inkisizioena, feminismo sartu guran. Urte batzuk lehena euskerana izen zan. Euskerana bebai. Euskeren eriotza. Hori, erabiltzen genduzen adibidez, karnabaletan, saiatu ginen karnabalako txandizun apur bat sustatzen, eta gu saiatzen ginen gaztetxetik da gazte asambladatik, aukida izela apur bat, ez da izela izen bakarrik jaize, aukida izela apur bat alde kritiko, ero... Eta gero, goretan zaiten gendu nien elorri, Aramaizokuekaz limitaue. Aramaizokuekaz zaiten gendu hori limitauen. Udaberri gaizek aprobetzen gendu zen, gonbidatzen gendu zen Aramaizokuek, goizien, Baskaldoztien, olimpiadak, urte baten izan olimpiadak, beste urte baten izan bertso txapelketia, eta azkenien eurekaz harremana itxeko. Aramaizua junginela, haurek etorri zen urte beten, da beste urte beten junginen Aramaizua, hauren jaizek erosiela, eta gombidatu. Bai, ezke geneuken oiarra inge, ez? Holan, gur baten oiarra taiaute, da irabazte banak edute ban bere herrire. Horren gurtien, berrio jokatzen zen oiarra da. Behin, ez dakiz zer zeuen, besaidera heldu biginen, han elkartzen zielako gaztetxe ibilbide zeuen Durangaldetik besaidera, eta guk esan genuen, gu otzan izotik urtengo ga. Otzan izotik urtengo ga oinez. Da, hasi ginen oinezin, eta total, ez galduin ginen, ez ginen agertu, eta ikusten gendun besaidean urrin, eta esan gendun, bueno, deikutzen batemati hemen gauz, da ez ginen, Egunon, hemen gauz Otxandioko gaztetxien 15. urte horrenien. Hor ikusten dauzue, txosna preparetan, kontzertuko karpa bebai dau preparaute, eta hemen kamisetak eta gaztetxeko materiala salgai. Gaztetxera, zetan zabiz hemen, pintxekin. Zerako gaztetxe egun polizio, eta? Miren, badakizu zer pasatzen da ikainak laban, txan izan? Bai, uste ospatzen dela gaztetxeko urte horrein. Bai, zemat uste? 15. Ja, azken galdera, zer da zuetako gaztetxeko apatuko lan? Zerritxe? Bueno, gaztiei bat edo, gaztiek herriko kolektibo garrantzitsua dienez, bereik antolatzeko, bereik interesan arabera bereik, beren alti antolatzeko aukera ematen da bela, eta hori dara bortaldek. Herriko hortzio formau bat, eta nik bai, veteranak edo esaten, gaztetxio bat, zerako neban, herriko izkeikezi dugu, eta bero horritzen da, beste, eragile bat, asko eragiten da bera egoten, ezta? Bere egunik posta zan arren, gero ja hartuan gorputz esan da egun, eta herriko hori, zutabe bat. Aurreko urteetako mobilizazio handien ondoren, gazteria nolabaiteko despolitizazio prozesu batean sartu ziren. Parte hartze soziala gutxitu zen, eta interes politikoa kasu askotan ahuldu egin zen. Ni akortanaz, ni sartu nintzela kuriosidade gaitik, nire lagun asko asanbladan parte hartze dielako, eta nik be interesan eukolako, edo gogoan eukolako, ez da gazte asko batze bazan asanblada baten parte hartzeko, eta apurat pika ustelako FOMOak, digamos. Gure kasuan izan zen, egoten ginelako momentu horretan Otxandioko saskibaloi taldien, Juan Orobio goitia, eta gure bai arbitru ezein entrenadora zielako gaztetxeko kide,
eta bertan indozkoen olako aurkezpentxo bat, eta gonbidatu ozkuen parte hartzera asamblean, así que horra hasi ginen. Bale, gu sartu ginen momentuen izan zen apur bat aurreko generazioek izteko prozesuen eusen momentu baten. Esan bida aurreko generazioek edo 10 bat urte edo ataten dozkuela, orduen bazauela hor utxune handi bat, generazio asko faltaziela gaztetxien, eta gu izan ginen urrenguek, eta nik dekoten rekuerdu edo da, hasi ginela oso gazte, bizi izen gendu zela bebai aurreko generazioen azkenengo urtiek, eta egon ziren eztabaida batzuk apur bat ze beste formatan, asambleatik aparte, ze beste formatan alko bien parte hartu gaztetxien, eta hor egon ziren eztabaida edo, holako hausnarketa momentu batzuk, baina, heldu zen momentu bat, puntu batetik aurrera, gu geratu ginela edo, geratuko ginen 12 bat persona edo, geratu ginela asambladan, eta hori esan dutena, gutako asko eta asko, hasi barrizek eta oso gazte. Orduen hori, jaso gendula espazizue bera eta espazioen kudeaketa bera, eta niko goratzen dudaz, hasierako urte horrek edo, izan zila ikasketarako urte batzuk, eta apur bat, gu kanpora begire igual gauza asko inez gendu zen urte batzuk, edo hasierako urte batzuk, baina apur bat ikesen dula gestionetan espazizue bera, eta pedidu egiten, kontzertu baterako taldia ideitzen, eta holako... Uste osue hori pasetan zala? Bale, nik uste dut, ez dakit, dokumental honek igual bebai danak izango dela lorak eta gauza honak, baina bebai, uste dutela hor, dekogula igual, ez dakit, autokritikarako, edo behintzet hausnartzeko zehozerrez, izen zala, igual ez gendula guztiz azertau edo momentuen bertan apur bat ikusitio bebai zein zan gaztetxien egoeri eta abar, eta orokorrien gazte generazio barri zen egoeri edo. Ingendu zela hainbat zaiakera. Kostaiakula gaztetxi zabaltzi, esan baterri. Bai, ingendu zela hainbat zaiakera, baina ez genuen lortzen guztiz gazte generazio barriak proiekture batzie eta zentzu horretan bai izen zan apur bat esaten dana prueba y error, ez? Handizotarrak. Baina ya, suscrita, inor! Para yo niño reflejo. Venga. Así. Gure ba! Heldu die Santa Baina. Baina non da Brasil? Lore, baina ina ondo. Lore da YouTube da profesional. Lore. Hasieratik. Eguerdian atxan dizetarrak. Heldu die Santa Mainak. Heldu da Gaztegune. Jaixek disfrutau eta ondo pasetako gonbidapena egiten dugu gazte asanbladatik. Beti errespetuen eta elkarlanien oinarritute. Oingo egunetan, otxandixo kolorez eta ilusioz beteko. Danuk merezi dugulako Santa Mainetaz gozatzie. Gora gaztiek! Gora! Gora otxandixo! Gora! Eta baiak organaz, hasieran behintzet, asambleako jardunera, bai eguela bastante bideratute bakarrik aizialdire, betiko kontzertuek edo antolatzera, edo gazteagune antolatzera, eta politikak ez zeukola inbeste espazio asamblean behintzet. Eta hor, bai hasi ginen apurat saiakera hori egiten asamblea edo gaztetxe bera bihurtzeko espazio bat, nun politikak bazeukon leku bat. Eta, niretzako behintzet, eta uste dut gure generazioen txako, bai izen zala lehenengoko aldiz politikara apurat urbiltzeko espazio bat, eta apurat era, ez dakit, improvisau baten gauzak probetan hasteko espazio bat,
eta ez dakit, modu baten edo bestien militantzia eskola bat. Eta, nik uste dut bai dela importantie aspektu hori gaztetxe baten garatzi bai dalako edo izen bierko zalako jente askontzako politikara hurbiltzeko leku bat, ez? Bai, nik uste dut horbe bai, badauela gaztetxiek iten dugunin gaztetxien egoeran irakurketa edo ezin dugula ahaztu edo ezin dugula alde batera itxi zein dan be bai orokorrien gaztien egoeri edo zein dan orokorrien Euskal Herrien dauen egoeri, ez. Eta nik uste dut guk hartu gendu zen urte horretan 2014-2015 izen ziela urte batzuk apur bat ez dakit digamos gaztetxiek ez zeuzela bere gaur egun dauzen loraldi horretan eta zeuzela hausnarketa asko eta eztabaida asko ondinon emoteko moduen, ez? Eta orokorrien bebai, gazte jentien artien eta zauen olako, ez dakit... Bako txapurat bere airera juteko. Bai, edo antolakuntza falta bat, edo, ez dakit, pizkate urte arraro batzuk, edo apuratez mobilizazioen oinarritutako urte batzuk izen ziren, nik uste dut. Eta, nik uste dut horren islabe izan ziela, ez, gaztetxiek momentu horretan. Eta uste dut gainera, hausnarketa hau nahiko partekatu izan zela espazio, momentu horretan espazio ezberdinetan genbiltzan jentien partetik. Ikusten zalako gaztetxiek bere momentuen, ez, eta aurreko generazio askotan realmente bai izen ziela espazio oso referentziala gazte generazioen artien eta hori herriko jente asko biltze bien espazioak ziela, aizialdirako zein politikarako. Eta justu urte horretan eta bai ikusten zala olako dekadentzia bidien edo behintzat apur bat puntu baju baten edo eusela gaztetxiek. Eta gainera hori, esan duguna, oso aizialdira bideratute bakarrik, eskaintza guztiz desmobilizatzaile eta barrak eskaintzen, eta hor bazauela hausnarketa bat eta buelta bat moteko, ez. Eta horretaz aparte, bebai, ezauela momentu horretan tresna efektiborik gaztetxien aurkako edo gune autogestionatu edo bestelako espazioekiko defentsarako ez zeuela herramienta antolaturik. Edo saretze efektiborik. Eta nik uste dut izen zala espazio askoren arteko hausnarketi edo behar zala tresna bat, apur bat aurre egiteko gaztetxien kontrako ofentsibari eta orokorrien okupazioen kontrako ofentsiba horri. Eta hasieran, egon ziren hainbat saiakera, igual saretze batzuk gehiago eusen bideratute logistikara edo logistikoki apur bat espazio guztiak kudeatzera edo baliabide batzuk aukitera. Baina, denbora aurrera joan ala, sortu zen defentsa komunidadie, eta nik uste dut hori bai izen zela inflexio puntu bat espazio askotan. Ze horrek suposatu ban, Euskal Herri osuen zier antolatute eusen asamblada eta gaztetxe espazio ezberdinek eukiela ja, defentsa erreal baterako tresna bat. Eta moduren baten elkartasune askotan uste dut, de hecho, lema izen zala ez, elkartasune antolatzien bierrezkotasun hori edo ipinizala mai gainen. Ezala geratu behar, espazio bakoitzak eukon influentzia gaitasun horretara, baizik eta izen bihar zala, espazio handi zein txiki, asamblea indartzu zein ez, guztientzako balioko ban tresna efektibo bat, defentsarako, elkartasuna adierazteko, logistikarako,
ez dakit, izunei eta kostu errepresio ezberdinei aurre egiteko, eta nik uste dut zentzu horretan, bai izan zela, inflexio puntu bat eta aurrera pausu importante bat. Nik gogoratzen dut, egon ginen urte luze guzti horretan, antolatu genduela, saiatu ginela berrartzen ipuin lehiaketa. Eta eguzkia, eta eraman zuen alde batera, eta hodeiak bestera. Otxandion eta Iparpoloan bero asko egiten zuen, eta bero askotako lekuetan hotza handia. Orduan, usoak pentsatu zuen joatea beste etxe batera, eguraldia zoratuta zegoelako. Gero, ekarri zen dugu bai bakarlari pilo bat. Antzerkiak eta inprosaiuek. Gero, kontzertuek. Jarraitu gendun erreka egune bai antolatzen. Udaberri jaizek, gazte egune, Otxandioko jaizek. Nire gotuz recuerdo polillo bai, irtera batena ingen dune, izen zala San Bernabeko mehatze edoko horretara ingen irtera, akordanaz, batu gendule gente bastante, edo generazio diferenteetako gente bastante urbildu zala irtera horretara, eta egon zala bastante guai. Ni sartu nintzen 20. urte hurrenien, baina ez oso aktibo. Juten nintzen batez be entzutera asanbladan, neukon lan importanterik asanbladan, eta oinarte nago asanbladan. Ni Nazaret, ni urte honetan inbiotez ja 2 urte asanbladan barruen, eta sartu nintzen harreman desberdinagatik, adibidez aizea bezalako pertsonak, eta bebai interes desberdinagatik. Zeot, sartu nintzen nien asanbladan, hurbiltzen zirela gazte batzuk, baina esan hain hegemoniku behar basan moduen. Esan heltzen gazteiro kuadria danetara, eta guk proposatu ginen oindala 2 urte, eiti kanpaina bat Otxandizo maneian deitzen zana Neu gogor gaztetxi hor. Kanpaina horrek helburu esan zabeltzea gaztetxi kuadria desberdinetara aukiteko danon eskure. Horren aurretik, kanpaina egiterakuen ikusi ginen beharrezkoe jendiek lehenengo ulertzie zedan gaztetxe bat, segaitik gauzen antolatute espazio horretan, nola pentsetan dugun espazio horretan, gero eurek erabiltzeko espazio hori. Eta bebai, azaldu ginen jendiai, gure bete beharrak zeintzuk dien eta gure eskubideek zeintzuk dien gaztetxen. Gaztetxen zozen momentuen, zuk antolatzen eza gaztetxi egaz eta horregaitik aldozu erabili gaztetxi ulertzen da zuleko espazioe. Eta hori, deitzen zen Neu gogor gaztetxi hor eta oso ondo erun zan, zabaldu ginen kuadria desberdinetara eta zabaltzia gaztetxiek lagundu asko jendiek ulertzeko espazioe eta egoteko adibidez gaur egun urte hurrenien lan egiten, lan egunetan, lan talde desberdinetan. Diskurtso erreakzionariek gorakeda nabarmena izan dute eta gero eta presentzia handiago dute kaleetan zein sare sozialetan. Arrazismoa, matxismoa eta kolektibo zaurgarrien aurkako jarrerak normalizatzen dira. Bestalde, okupazioaren aurkako oldarraldia ere nabarmen handitu da, eta azken urteetan enbat gaztetxe desalojatu dira edo arriskuan daude. Eta hien asanbladak jo puntuan. Indela urte bete, más o menos, euki genuen gaztetxeen eraso bat, agertu zela eswastika batzuk,
Eta bere momentuan egin genuen bideo bat eta lan bat herri osuen, azkenien olako gauzak ez pasetako ez dugu sonartu bier. Azken astiotan, Otxandizoko Gazte Asanbladak hainbat eraso jasan dauz. Ideia matxista, faxista eta eraso zuzenak jasan bihar izen doguz. Ideia reakzionarioek gorantz doiesan bitartien, argi itzi gure dugu provokazio saiakera honen aurrien ez garela isilik geratuko. Gure betebeharra da matxismo eta fasismoek gaztien artien ez normalizeti, horretarako bierrezkoa da antolatxie. Fasismoe borrokatu, gaztetxiek defendatu. Gero bai egin protokoloko lantalde bat, gaztetxien jai desberdinetan jartegu protokolue martxan, eta zan lantalde bat, eta asanblada bai sartzen zala, hausnartzen zabiela indarkeria matxistan inguruen, nondik datu zen indarkeria matxistan zapalkuntza desberdinek, eta nola ein aurre impunitatia. Gaurkoen hemen batu gara, Elizosteko arratoietatik sekzio barri bat sortu dalako, Raiak FM. Eta Raiak FM apurra kontestuen jartzeko, esan duten moduen Elizosteko arratoietako sekzio barri bada, eta helburu moduen dekoz gaztio kontzientzia hartzie, pentsamendu kritikoa garatzie, eztabaidatu, koiuntura ulertu eta erantzuteko tresna bat izetie. Despolitizazioa ine daute dauen garaiotan, garantzitu iruditen jaku honei aurre egiteko antolatzie. Eta honegaz lotute, oindala gitzi Otxandizoko neska gazte batzuk talde barri bat sortu daure, eta gaurkoen hemen dekoguz gonbidatu moduen. Arratsaldeon neskak. Arratsaldeon. Zelandeko izena zuen lantaldiek? Genero lantaldia. Suposatzen dut hau sortzeko arrazoi batzuk edo behar batzuk ikusi dozu ezela, ez? Maila batetik ikusten dugu kaldien ideia reakzionarizuen gorakada bat emoten da bilela, eta honek indarkeria matxistaren normalizazioa ekartzen dau. Ikuste dugu gaztetxik egon diela nahiko egoera txarrien, baina orain bai dabil izeten loraldi bat gaztetxe ezberdina hartien, ikusten dabil zelan herri eta toki desberdinetan be gaztiek dabiz espazio berri bat aldarrikatzen, asanbladak ez daukiena gaztetxik eta lortzen dabizenak. Eta dure bai dator bat, orain dabilen egoten oldarraldiarekin gaztetxien aurka, kriminalizazio kanpaina erraldoi bat, pilo bat desalojo, ezker eta eskumako partidoengatik, orduen gu ikusten dugu orain dauzela geroz eta loraldi momentu baten bezala, eta bai adibidez gure eskualde mailan badaudela gaztetxe indartsuak, adibidez Durangokuek inbidauela egin dauela urte bat, eta hainbat gehiago bai. Ikusten dugu dauela emoten zaretxe bat maila handiago edo txikiago batien, baina hori bai indartu inbidala eta alik eta gaztetxe gehien zaretu inbidala gure borrokak aurrera egoteko. Euskal Herriko topaketan aparte bai eskualde mailan egin dugu topaketa batzuk, zabaldu gule espazizuek eztabaidarako holan puntu batzuk finketako danok juteko batera, eta bebai esautzeko gure artean. Eta bebai egin dugu 3 urteetan usteot Otxandizo Aramaizo Legutio eta Ubideen arteko asanblada eta gaztetxeen artien egun bat, eta izenda batez lokalki ze kanpaina eruten dugun eta herramienta desberdinek gure artien finkatzea. Ze ondo gauza hemen, Otxandioko piztinetan? Bai, tio, iten dagoen kriston berue, amenga super ondo, baina ezeko egun amena Aramaizoko batera egun bat edo gazte mugakide edo horako zezet? Ekainako 28 tia, animau. Ni sartu nintzen nien asanbladara nintzen oso konstiente zen gaztetxe bat, eneban ulertzen hainbeste. Eta ja daruet 4 edo 5 urte ez dakit zenbat, usteot 4, ez dakit. Baina hori, niri asanbladak eman doztena batez behi da jakiti identifiketan ze behar dauzen Otxandizo mailan, kapazidadiek emutera teknikoki eta politikoki jarduteko lehen egintzela konstiente eze garrantzitsuak ziren, eta gaur egun banazela. Hori emauztea asanbladak, eta nire ustez gaztetxe da nire bizitzako gauza oso importante bat. Guztiot, berak komentau dagoen apuruet, gaztetxik emotetxule azkenien gaitasun tekniko asko, azkenien
barra bat organizatu, pedido bat, ez dakizen bat tamainoko eskatu edo txosna bat monta edo zer gauza, hartzezu edo komune, konpondu, cualquier cosa, hartzezuzte garapen tekniko ezberdinak, bebai, aizak esan dagoen garapen politiko bebai, asambladak emote dutzun azkenien da, batzen die gaztiek, baina edade ezberdinekoek, orduen nizatu nintzenen, seguren nintzen txikizena eta oin jaz da holan, orduen soi zerueten adin desberdineko pertsonegaz, eta da oso polite bebai gaztien artien zeran iten dira harreman desberdinek. Eta bebai ikusten dela hori kultura individualista hori izan dagoela alde batera eta sustatzen da ardura kolektiboko ero kolektibietasun hori sustatzen da eta hori da kristona bebai. Asamblean iretzeko izin zen espazio bat bai, ikesteko apur bat zelan antolatu gauzak, pero korrien ematen dagoela txorrada bat, baina gero bizitzan ematen dutzu kaile asko horrek. Eta batez bai, herriko beste gazte batzukin harremantzeko espazio bat, ez? Generazio diferente, lehen komendago generazio diferentiek elkartzen dutzen espazio bat. Bai, eta igual hori politizazio dako lehen pausu horrek emoteko espazio bat. Ez dakit hor sortzen ziren gure lehenengo eztabaida, gure arteko zalantzak, ez dakit problematika ezberdinen inguruko hausnarketak eta ez dakit nik ikustut hori izan zela holan gehizen, ez dakit, balio gehizen emoten dutza dana edo. Nik oroitzapen politikoaz gaztetzeko eta gazte-asanbladako nire etapakur. Gainera, urte asko gonga eta nik recuerdo politikoaz. Deukusen harremanak, berez guk gure kuadrille da gaztetzi esker. Guk azken neuken gure kuadrilla eta aldatu da eta apur bat izen da gaztetzen ibili garen jentiaz, jente horregaz jarraitu dugu, ez? Orduen gure kuadrille eta gure harremanak sortu diz apur bat gaztetzen eta guk ordu pilo bat, gure gaztarue izen da apur bat gaztetzien. Gaztetxiek emoten dau asko. Eta gu garenaga gaztetxien egon garelako. Bai. Eta ikesi dugu eskolan ikesten estan gauza asko. Eta kalien ikesten dugu antolatzen, ikesten duzu gauza kiken. Gaztetxek erakusten dutzu bizitzeko behar duzuzen tresna importantienak gaztetxen ikesi dugu. Kolektiboki pentsetan bai, ez? Asambladak. Bai, bestiena kontutan hartzen, ez? Naiz eta igual zu konforme egonez, aurria tiretu behar dozu erabaki bategaz, eta kolektiboen erabaki hori baldin bada, aurria iken horregaz, antolatzen, ez? Gaztetxe gure, personalki gure parte moduen, ez? Iken dienin gauzak eta hori beti esan duzu hori ez, hor dago nion, eta ez dakit, norberak sortzen dauen zehoz erredo beti beste modu baten maite dozu edo, ez dakit. Bai, hori da, zikena. Nik, azkenien, nik ulertzen dute, seguramente nik, urrengo generazioek ikebazako asko, ez neban modu berdinen ulertzen da, lau edo bost generazio ostien behar gauza batzuk, ez lehen esan duguna, gure guraso izan moduen, ez dugu zela berdin ulertzen, baina egile da, nik igual aipatu eta ematen baina nintzat, beti gaztetxo klabie izen da desberdinen arteko. Hori da honi mantentzen dena zue piztute da hori. Hauxe da gure etorkizuna. Hauxe da dator gure atzetik, batzun egia ezatera gure belarrira. Telebista ikusten dozu, berriz dator xuxurlatzen bombak gure zira.
Oiukatzen gazte bat plazan, oiuka gizarte honen bazakeri hutza. Gure oiuak iziltzeko, badator baten